Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur urtarrilak 7 asteartea bi elkarrizketa berri izango ditugu. Alde batetik, hemen platora Fernando Rey hurbilduko da. Fernandok Euskaldunon biltokin Itano ikastaroa emango du. Ika hitz egiteko ikastaro praktikoa izango da hau, eta asteartean hasiko dira klaseak. Eta beste alde batetik, Amaia Erdozia izango dugu. Autopista elektrikorik ez plataformako kidea dena. Plataformak 14 urte darama borrokan autopista elektrikoen aurka. Eta oraingoan REE enpresaren praxi txarra salatzen ari dira. Eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Gaurko efemerideak ikusiko ditugu orain. Gaurko egun batean, 1913ko urtarrilaren 7an, 8 orduko lanaldiaren aldeko greba hasi zuten Perun. Aldarrikapenak onartzeko enpresariei 24 orduko epea eman eta haiek proposamena ukatu ostean Elkaiaun erabateko lan etenaldia abiatu zuten sindikatuek. Hainbat lorpen partzialen ostean, 1919an 8 orduko lanaldia herrialde osora zabaltzea lortu zuten. Urte batzuk geroago, 1925ko urtarrilaren 7an haurren greba hasi zuten Bartzelonan. Primo de Riveraren diktadura betean, Kataluniako beraingintza enpresa handienetako bat zen Kristalerias Paleleko 9 eta 12 urte arteko haur langileak lan baldintza gogorren aurka mobilizatu ziren. Egun berean, baina 1941ko urtarrilaren 7an, Agirre lehendakariak bere eguneroko sekretua hasi zuen. 1936ko guda galdu ostean erbestera jo zuen. Naziek okupatutako Belgikako Lapen herrian familiarengandik banatu eta Alemanian ezkutatu sartu zenean hasi zen idazten. Eta bukatzeko 1975 urtean itxialdia hasi zuten Potasas de Navarrako meatzariek. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, A21 errepidetik Sigüesera doan tartea martxoan amaituko da. 6,6 kilometro irekitzean, Jakako autobiak 72 kilometro izango ditu, eta jarraian zirkulatu ahal izango da. Garraio Ministerioaren konpromisoa da lehen hiruhileko honetan 6 urteko obra bat amaitzea. Argazki nagusian, Urizpiren jokalariek Taxoareko armaia beteta ospatu dute garaipena. Erdian, Marko Kamara txapelketako jokalaririk onena dugu. Titularrean, eskolarteko txapelketaren jaia. Erdiko berrian, ultraeskuina Austriara itzuli da. Herrialdeko presidenteak gobernua osatzeko enkargua eman dio kliki. Horikoloreko berrietan, alde batetik Emilia Perez ere garaile Urrezko Globo sarietan. Beste alde batetik Santa Agerako errege eta erreginak. Jarraian, Zangotza 125 urteko erregeen misterioa. Eskuineko berrietan, alde batetik Kanadako lehen ministroak dimisioa eman du karguan 9 urte eman ondoren. Beste alde batetik, El Niño zozketak 3. sariaren 10. baino ez du utzi Nafarroan. Azkenik, Jorge Fernández Díazek Nadal saria irabazi du El secreto de Marcial lanarekin. Diario de Navarraren titular nagusian, elikadura nahasmenduen 120 kroniko bihurtzen dira tratatzen ez badira. Horrelako kuadroek nerabeen eta gazteen 106 eragiten diete. Goiko argazkian, Sarrigurengo Uriz Pi Aizpek 13 eta 14 kategorian ospatu dute titulua. Erdikoan Teresianaseko zentroak emakumezkoen modalitatean irabazi zuen txapelketa.
Behekoan, Barañaingo Santa Luisa de Marillakek 15-16 kategorian garaile. Titularrean, Koroa Hirukoitza Taxoaren. Urizpi, Teresianas eta Santa Luisa de Marillak aizpek eskolak arteko titulua lortu dute. Zelai nagusian amaiera gogorrak izan ondoren. Ezkerreko berrietan, alde batetik, beste alarma atzerapen bat Maristaseko etxe bizitzen esleipendunentzat. Beste alde batetik, Espainiako gobernuak esako askundearen segurtasuna berretsi du. Jarraian, aiok kamerak eta matrikula irakurgailuak jarriko ditu lapurketak saihesteko. Goiko berrietan, batetik Zangotzako erregeen misterioa. Bestetik, Beñat Berde Elizondoko epaimahai berria da. Azkenik, osasuna atzerriko merkatura begira dago. Gararen titular nagusian, Ximo Puig Valentziako Generalitateko presidente ohiaren hitzetan, populismoa haztea posible da, autogobernua zaurituta dago. Argazki nagusian, Alepo suntsituta eta desiratua, Siriako gatazkaren bihotza. Gatazka hasi zenetik Alepo izan da errefuxiatu gehien eragin dituen Siriako herria. Horietako askok hara itzuli nahi dute, baina ezin dute galdu dutelako edo etxea lapurtu dietelako. Eskuineko berrietan, alde batetik, Zierbenan kokatzeko izapideak abiatu ditu Agaleusek. Beste alde batetik, Peio Gerraren erreportaia dugu, 19. mendeko emakume nafarren erradiografia. Bukatzeko Nerea Loron, La Furiaren ustetan, emakumeen eta disidentziak erabakiguneetan egon behar dute. Berriaren argazki nagusian, Janilla, Javier, Jakim eta Juba asilo eskatzaileak Oñatiko Larraña etxean. Titularrean, asilorako bideluze, Makartxu eta Sarri Antzua. Oñatiko Larraña etxean biltzen dira hainbat asilo eskatzaile astelen arratsaldeetan. Espainiako poliziara deitzen dute handik asilo eskaera egiteko aurreneko hitzordua lortzeko itxaropenez. Beste argazkian, Maili Alberdi San Martin dugu, Euskal Herriko Unibertsitateko parte hartuz taldeko kidea eta ikertzailea dena. Honen hitzetan, neska gazte asko feminismotik hurbiltzen ari dira militantziara, eta horrek ere sortzen du nazio atxikimendua. Goiko berrian, Nerea Sorondo aizkolariaren hitzetan, herri kirolariok eliteko kirolari gisa dugu gure jarduna. Beheko berrietan, alde batetik, EHeko hezkuntza saila sare publikoko eskolak elkartzen hasi da, eta kezka sortu du horrek. Bestetik, Austrian eskuin muturrari eskatu diote gobernua osatzeko. Jarraian, Robert Irigoyen hilda euskaltzaile akiezina eta herri urrats jaialdiaren sortzaileetakoa. Gainera, elkarretaratzeak egingo dituzte gaur Barakoldoko hilketa matxista salatzeko. Amaitzeko, trufa beltza. Azarotik martxoara biltzen da neguko boilur beltza. Lokiz mendilerroan ugari dago eta plantazioak ere egin dituzte. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, BSHko langilea den Sergio Ayukarren hitzetan, profesionaltasunez eta normaltasunez aritzeko eskatu digute. 4 taldeetan banatu dituzte BSHko langileak eta talde bakoitzari 10 minutuko bileraren bidez eskatu diete soldata etxera eraman ahal izateko profesionaltasunez eta normaltasunez aritzeko lanean. Onartu die eskirotzeko BSHko zuzendaritzak egoera ez dela arrunta, baina horixe izan da helarazi dieten mezua. Eskuineko berrietan, goikoan, Iruñan boxen aurkako kontzentrazio batengatik 21.000 euroko isunak ezarri dizkiete 31 kideri. Urriaren 12an, Iruñeko GKSek deituta 100 lagunek fasismoaren gorakada salatu zuten. Orain, Espainiako gobernu ordezkaritzak isunak ezarri dizkie 31 laguni, guztira 21.000 euro. Jazarpena salatzeko mobilizazioa egingo dute urtarrilaren 25ean. Behekoan Anaseko kidea den Aitziber Monrealen hitzetan, 3 alaba ditut nik, 2 erditu ditut eta bestea Saharara da. Urrezko baba saria jaso du Sahararen adiskideen elkarteak Iruñeko errege magoen kabalgata elkartearen eskutik. Aurrekin egiten dute lana goraipatu eta eskertu diete modu horretan.
Aitziber Monreal, Anzin elkarteko kideak azaldu du elikadura proiektua larrialdi egoeratan laguntza eta aurrei uda garaian eta ikasturte garaian aukera ematen dietela gurera etortzeko. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Fernando Reirekin gaude. Kaixo, zer moduz? Egunon ongi, zuek? Oso ongi baita ere. Bueno, datorren 14ean, asteartean, ezta, Itano ikastaroarekin hasiko zarete, eta zuk emango duzu, ezta? Bai. Eta, bueno, zertan datza hau? Bueno, biltoki elkarteak, Euskaldunon biltoki elkarteak, ikastaroa jarri dio izena, H-arekin, hau da, Itanoa ikasteko ikastaro bat. Ikusita, hor dugula Euskararen baliabide hori, baino jende askok ez duela ikasi, bere Euskalduntze prozesuan edo eskolaren bitartez, eta orduan, bada jendea ikasi nahiko lukeena, eta orduan planteatu dugu. Egia esan da, orain dela urte batzuk egin genuen, gure elkartean, eta orain berriz antolatu dugu. Eta zer moduz joan zen aurreko hori? Bai, aurreko uste dut 2 aldiz egin dugula, eta ongi, nik esan nuke hori, bai, jendeak ikasi zuela, baina, bai, pentsatu beharra dagoen, igual planteatu behar direla bestelako dinamikak ere, gero jendeak praktikara eramateko. Helburu bat izan daiteke ulertzea, eta orduan eroso sentitzea aditzen duzunean, eta hori ez dago gaizki, baina nik uste iruditzen zait, orain izena manduten gehienek nahi luketela ikasi eta praktikatu. Iketan egin, inguruko batzuekin. Orduan hori litzateke helburua, honen ikastaroaren helburua? Bai, ikastaro praktikoa da, hau da teorikoa ere bai, gauza batzuk azaldu behar dira, azaldu behar da nola sortzen diren adizkiak eta nola funtzionatzen duen itanoak, baina praktikoa ere bada. Eta orduan asmoa da, eskolen bitartez eta asterako planteatzen ditugun dinamiken bitartez, jendeak gaitasuna eskuratzea praktikan egiteko eta bere eguneroko bizitzan egin ahal izateko nahi duen jendearekin. Okerez banago 6 saio izango dira, ezta, bat astean, eta posible da hain denbora gutxian ikastea eta praktikatu ahal izatea? Hori izan da nik nire buruari jarri diodan helburua. Hau da, 12 orduko ikastaroa da, hau da, 6 saio, 2 ordukoak, astean behin, 2 ordu. Nahi nukenik ariketa batzuen bidez eta dinamika batzuen bidez, 12 orduko ikastaroa albaldin bada 30ekoa, 40ekoa bihurtzea dinamiken bitartez. Zer nahi nuke ikasleek egunero aritzea iketan, nirekin, mezuen bidez, beste ikaskide batzuekin, eta baita norberak bere buruarekin ere. Hor da, nahi nukenik jendeak egunero ematea albaldin bada ordu bete 2 orduz iketan praktikatu ahal izateko. Sistematizatu egin behar baita. Ez da zaila, nik uste ulertzea, baina sistematizatu egin behar da, eta hortarako errepikatu besterik ez da egin behar. Eta imaginatzen dut ez dagoela eidon hori zuzendua, baizik eta euskarazko maila bat dutenentzat, ez? Egia da, iruditzen zait bai, gutxieneko maila behar dela. Hau da, besterik gabe, inori ez zaio titulorik eskatuko, baina euskara maila ona, normala izan beharra dago, iketan egin ahal izateko. Jakina, batek ez badakizki aditzak, aditz normalak nola ikasiko ditu hasieran behinpin
zailtasun berezia duten beste adizki hauek ere. Orduan bai, euskaldun osoa izan beharra dago egiteko. Hau da, euskaraz normal bizi den jendeak, baina iketan egin ez duena orain arte. Eta ika ze momentutan erabiltzen da? Normalean eguneroko Bueno, bizitzan? hortan denetik, luze mintzatu gintezke, eta nahi duzun guztia komentatuko dugu. Egia da, normalean itanoa erabiltzen dela konfiantza giro batean, nolabaiteko hurbiltasuna dagoen giro batean, biren arteko harremanetan eta ez taldean, eta beste zenbait egoeratan. Baina hori ere azalduko dugu, normalean noiz erabiltzen den, noiz erabili behar den, naiz eta hori aldatuz doan, noski. Esan nahi dut, orain arte igual baziren ohitura batzuk eta aldatzen ari dira behar bada. Baina, esan beharra dago, itanoa euskarak duen baliabide bat dela eta jakina bizi gaitezke hori jakin gabe, modu alokutiboa jakin gabe, baina zergatik ez ikasi euskarak bizirik duen baliabidea baldin bada. Osea, modu informal batean edo etxeko giro batean erabiltzeko da? Bai, gehiago da modu informalean eta modu eta hurbiltasuna edo nolabaiteko adiskidetasuna dagoen giro batean. Esan nahi dut, horretaz ere mintzatuko gara, zein diren mugak erabileran eta mugak morfosintaktikoak ere bai, jakina hor badira zea batzuk, oso finkatuak ez daudenak oraindik, euskaltzaindia orain ari da lan bat egiten, hori nolabait ere finkatu nahian edo azaldu nahian, edo gomendio batzuk egiteko. Eta zein da itanoaren egoera gaur egun? Itanoaren egoera egia esan da, azkeneko urte hauetan edo hamarkada hauetan galduz joan den baliabidea da. Egia da, zenbait tokitan, Mendebaldean, Bizkaialdean, aski galdua dagoela gaur eguneroko hizkeran, Gipuzkoan eta Nafarroan aski bizirik dago, eta iparraldean ere bai, arnasgune deitzen dugun tokietan, hau da, euskara bizirik dauden herrietan aski baliabide normala da, baina egia da, dereduaren bidez, eskolaren bidez, ikastolaren bidez, jendeak normalean ez duela ikasi. Hau da, jendeak badaki hor, adizkien tauletan hor bazirela forma batzuk azeltzen direnak, baina gero sekula erabiltzen ez zirenak. Orduan, gaur eguneko egoera da, euskaldun oso askok ez dakitela. Ez dakitela edo ez direla eroso sentitzen hizketan behintzat. Igual askok ulertu egiten dute, baina ez dute gaitasunik egiteko. Orduan, eta bestetik bizirik dago, jakina, bizirik dago toki askotan, herri askotan, eta ez bitxikeria bezala, bizirik dago eta erabilera erabat naturala da. Eta gero esan beharra dago, emakumeen artekoa aski galdua dagoela toki askotan. Eta hori zergatik? Ez dakit, hori igual soziolinguistek esanen lukete hobeki. Nafarroan berean nik hobeki ezagutzen dut, Nafarroan zein den erabilera, zenbait tokitan, bizirik dago, emakumeen artekoa, gizonen artekoa, baina gizonen artean gehiago mantendu da, eta toki batzuetan neskek ez dute egin, ez dakit zein den gakoa, eta arduan ez dakit. Gainera aldatzen da, formak aldatzen dira. Formak aldatzen dira, bai, mutilen artekoa, hau da, toka esaten dena, ez? Toka hitz egitean badira forma batzuk, eta noka emakumeen artekoa beste batzuk dira. Baina, zailtasuna berbera da, esan edut, baina egia da galduz joan dela emakumeen artekoa, eta orain toki askotan egiten ari dira hori indartzeko
alegina. Eta biak biltzen dituen forma ez dago? Ez dago, hain esanen genuke hortarako dugu zuka egitea. Osa, zuka egiten dugunean, berdin egiten diogu emakume bati edo gizon bati. Orduan, toka edo ika egitea da, noski, solaskidea emakumea den edo gizonezkoa den kontuan hartuz, egiten dugun modu bat. Orduan, hori desberdina da, hala izan da orain arte. Eta gero badira bestelako alokutiboak ere, hau da, solaskidea kontuan hartuta dauden variazioak, zuka edo iparraldean erabiltzen zena eta erabiltzen dena oraindik ere zenbait tokitan, berorika egitea galdu da, nik uste bitxikeria da gaur egun, ezta? Baina, badira, modu alokatibo batzuk. Eta orain, gaur egun generoak kendu nahi dela, ez egite, linguistikatik, zer bizi iraupena dauka honek? Hor bada gogoeta bat zenbait kolektibotan egiten ari direna. Orain arte euskarak bizirik izan duena izan da modu bat emakumeen arteko aiteko, noka, eta beste bat gizonen arteko aiteko, toka. Eta modu ez markatua da zuka egitea, normalean zuta biok orain egiten ari garena, ezta? Egia da, batzuk orain esaten proposatzen ari direla, nahi genuke modu bat sortu, baina orain arte esperimentua da. Persona ez bitarrekin egitekoa. Eta orduan, xoka proposatzen dute batzuk, eta orduan, orain arte ez da existitzen, eta batzuk bultzatuko balute, eta erabiliko balute, existituko litzateke, o esan genezake, biziri daula. Orain arte, proposamen bat da. Ez dakit, bizirik lortuko ote duen. Eta hemen Iruin herrian, ze egoeratan dago? Erabiltzen da, ez? Ez dakit zer esan. Kontua da, Iruin herria, Iruin herrian euskaldun asko gaude, noski, Euskal Herrian, Iruin herrian gaude, hemen bertan jaiotakoak, herritatik etorritakoak ere bai, badira, herrietatik, Nafarroko argazguneetatik eta beste toki batzutatik etorritakoak, eta horiek batzuk egiten dute, baina jende gutxik egiten du. Jende gutxik egiten du, eta jakina, deredutik ateratako jende gutxik egiten du, baina bada jendea egiten duena, nik egiten dut, lagun batzuekin beti egiten dut iketan. Emakume gutxirekin egiten dut, iketan, baina tira. Ez dakit, ez da ohikoena inolare. Eta ikastarora bueltatuta, nola planteatu duzu ikastaroa, nola planteatu dituzu edukiak? Edukiak, lehenbizi planteatuko dugu zein den egoera, zer den alokutiboa, zer den zuzeneko ika eta modu alokutiboa, jendeak ulertzeko hori, orain arteko erabilera zein izan den, nolako eginkizuna duen, hori izan litzateke parte bat, gero sailka azalduko ditugu adizkiak, nola sortzen diren aditz berezi horiek, eta zein den mekanismoa, jendeak ulertuen behar baita sortzeko, eta horiek sistematizatzeko edukiak, gero landuko ditugu beste egun batean muga morfosintaktikoak, hau da jakiteko noiz ez den erabili behar, o noiz ezin den erabili, arau gramatikala gutxi daude, baina badira gramatikal batzuk, eta horixe, eta gero azalduko ditugu behar bada variazio batzuk, ikaren barrenean variazio asko daude, tokian tokiko variazio asko daude. Naiz eta guk, jakina, azalduko dugun batua, batuan
dagoen proposamena. Baina hurbilduko gara beste hizkera batzuetara ere, behintzat hurbilenekoetara, jendeak jakiteko ze entzuten den. Osea, euskalki bakoitzak gero dauka bere ika propioa. Bai, forma diferenteak daude, egia da, eta arduan nik uste guk azalduko dugu batuan zein den proposamena, zein den aditz batuan dagoen forma, eta pixka bat hurbilduko gara Nafarroako eta Gipuzkoako moduetara zentralak direlako, aski zentralak direlako eta guretzat hurbilenak. Eta aditzak moldatzeko momentuan, badago trukilloren bat horrela errezago egiteko? Ez dakit badagoen. Ez dakit. Hemen igual momentu honetan zaila da azaltzea, egia da, badirela mekanismo batzuk errepikatzen direnak. Ze soinu aldaketa gertatzen diren, D, Z bihurtzen da, gero berriz beti sartzen da gizonezkoarekikoa denean, sartzen da K bat o A bat, hitz barrenean den o ez den, hori badira gauza batzuk aski errez ulertzen direnak eta gero sistematizatu ezkero ateratzen zaizkizunak, baina hori gero lasaitxeago azalduko dugu. Eta ika eta itanoa berdina da? Bai, esateko, itanoa da, ika egiteko, esateko. Eta gaztelerazko hablar de tu modukoa izango litzateke? Bai, itanoa da, hablar de tu, eta zuka, edo zutanoa da, hablar de ustez, hori da. Eta zergatik euskeraz mantendu da ustez hori edo formala eta gazteleraz justo kontrakoa? Ez dakit. Orain gure ustez, esan nahi dut, gure modu normala, edo modu normala euskaraz gaur egun zuka egitea da. Baina esan nahi dut, baina horrek ez du tratua aldatzen. Esan nahi dut, zuk eta biok ez genuen ezagutzen orain arte, normalena da zuka egitea, baina hori bera da nik seme-alabekin erabiltzen dudana, normalean. Orduan, ez dakit, hori hala da, esan dut, gazteleraz berriz gaur egun lehenago gehiago egiten zen, askoz gehiago egiten zen ustez. Ez, orain gutxiago egiten da, eta modu normalena da ia egitea, modu errespetuzko modu batean hitz egin ezkero, normalena da hablar de tu, ez? Baina ez dakit. Esan dezakegu, zuka egitea dela modu arruntena, euskaraz, gaur egun, arruntena, eta esan beharrekoa da, hurbiltasuna, noski, hurbiltasuna eta konfiantza eta hori dena markatzeko moduak gehiago ere bat direla, ez bakarrik aditzean, baizik eta tonuan eta gauza askotan, ez da? Esan nahi dut, gogoan dut, gure amak bere aitari, aitona gurekin bizi baitzen, de ustez esaten zion, ez? Padre, quiere usted quiere agua? Bai, guk berriz, aitonari zuka egiten genion beti, ez da? Baina, ez dakit zesan, hori bai, ohiturak dira, bai. Gero ere beste leku batzuetan, gazteleraz hitz egiten duten beste leku batzuetan, eta erabiltzen dute modu formala. Bai, hori da. Eta, ikastaroa, esan dugun bezala, asteartean hasiko da, eta noiz arte egongo da epea irekia apuntatzeko? Enaiz zoroitzen, egia esan da, uste dut aste hontan bukatuko dela izen emateko epea inork beranduago. Ematen badu izena, onartuko dugu berdin noski, baldin eta tokirik badago. Esan nahi dut, aste honetan bukatuko da, baina azkeneko egunean etortzen baldin badan norbait, ez zaio ezetz esanen, baldin eta 20 gora ez badira. Ez genuke nahi 20 gora egotea ikastaroan, praktikoa nahi dugulako, ez dugu jende gehiegi ere ez genuke nahi. Eta zer egin behar da izena emateko?
Ez bez, biltokiren telefonora edo WhatsAppera deitu, datzi eta izena eman. Ez dut gogoan orain zein den, baina... Eta ez duzu ez dakit zerbait berezia eskatzen, ez? Ez dugu deus berezirik eskatzen, besterik gabe izena ematea eta kitxo. Bueno, Fernando, baia bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, edo zerbait ahaztu zaigun? Ez, nik uste dut besterik gabe polemika pixka bat ere sortu baita Itanoaren inguruan, esan nahi nuke, Itanoa euskarak duen baliabide bat dela, ez dugula zertan galdu, eta bultzatzekoa izan daiteke, normaltasunez hartu beharra dago, eta bestetik esan beharra dago inork ez duela akonplejatu behar ez jakitegatik, esan nahi dut, aukera bat da eta hortxe dago eta zergatik ez baliatu. Noski, ez da, esan beharko genuke ez dela ez lotxatzekoa eta ez dela euskalduntasunaren mailaren marka bat, zuk ez duzu egiten, ez duzu egiten, zuk egiten duzu, ongi egiten duzu, ongi da jakitea, bizirik dagolako. Bueno, Fernando, zuri eskerrak eman, gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik eta hain ondo azaltzeagatik, eta ea zer moduz joaten den ikastaroa. Ongi, eskerrik asko zuei. Zuri, ondo segi, agur. Agur. Vale. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu. Gaur, asteartea, hego-mendebaldeko haizea indartu egingo da, eta tenperaturak gora egingo du orduek aurrera egin ahala. Giro hotza izango da goizean goiz eta ostarteak zeruan. Goizak aurrera egin ahala, hodeiak gero eta urriagoak izango dira, eta hego-mendebaldeko haizeak indar handiagoz joko du. Horrek temperaturaren igoeran eragingo du eta arratsaldean giroa nahikoa epela izango da, batez ere Kantauri isurialdean. Hodeiak ere ugaritu egingo direnez, arratsaldean baliteke noizean behin tanta batzuk egitea edo zaparradaren bat Nafarroan iparraldean. Asteazkenean giroa epela izango da, hego haize zakarrarekin. Temperatura maksimoak 17-20 gradu ingurukoak izango dira Kantauri isurialdean eta 12-15 gradu ingurukoak gainerako tokietan. Zeruan ostarte batzuk ikusiko dira, baina erdi mailako hodei eta goi-hodei desiente ere bai, eta une batzuetan zerua estalita geratuko da. Noizean behin euri pixka bat egin dezake, batez ere barnealdean. Dena den, azpimarratzekoa hego-mendebaldeko haizea izango da, oso zakar ibiliko baita eta parrastatsu. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Amaia Erdoziarekin gaude. Kaixo, zer moduz? Kaixo, egunon, ongi. Bueno, autopista elektrikorik ez plataformatik zatoz, ezta? Bai, alaxe. Eta, azaldu iguzu pixkat zer den autopista elektrikoa? Autopista elektrikoa deitzen diogu guk, argindara iramateko linea elektriko, oso goi tensioko linea elektriko hoiei, ez? Eta badaude proiektu batzuk gure lurraldetan eraikitzeko asmoa daukatenak, eta horren aurka edo aritzen gara. Argitzeko dira metalezko dorre horiek, ez? Bai, ezagunak ditugu, ez? Asko ikusten dira, egiz gure lurraldea nahiko beteta daukagu olako torreta handi horiek, eta gainetik doazen ari guzti horiek. Eta, zer nolako bilakaera izan du plataformak? Plataforma duela 4 urte inguru sortzen da, Red Elektrikak aurkeztutako proiektu baten inguruan aurkakotasuna adierazteko. Proiektu hura Kastejon Muruarte eta Gasteizeko subestazio bat lotzen zuen, zeharkatzen zituen Lizarraldea eta Arabako mendialdea,
eta harri aurka egiteko batzen dira nolabait kaltetutako udalerrietako udalak eta baita bertako herritarren orbanako bezala ere. Bere lanketa saiatzen da bi esparrutan edo bideratzen, alde batetik udalak gehiago bideratzen dute lanketa juridiko-administratiboa, helegitea jartzen dituzte, alduten nolabaiteko aurkakotasun guztia adierazten dute, eta bestetik bai lantzen da sozial mailan informazio, kontzientziazio eta aktibazio kanpaina batzuk. Baita lortzen dira herritarren artean galdeketak egitea eta adierazten da nola herritarrak ere egitasmoa honen aurka adierazten duen. Hori izan zen lehendabiziko proiektua eta atzera botatzea lortu zuen plataforma proiektu horri. Dena den handik urte gutxira Red Elektrika beste proiektu bat aurkeztuen du. Oraingoan Di Castillotik Ezkio itsasoraino doan linea bat da. Plataforma gutxi gora bere lanketa berdina jarraitzen du eta bigarren proiektua ere atzera botatzen da. Baina ez da dena hor gelditzen, Red Elektrika hirugarren proiektu bat aurkezten du. Berriro lanketa berdinean jarraitzen dugu, udalak eta herritarrak osatutako plataforma honetan, eta lortzen da, hainbat hobekuntza egitea Red Elektrikak, baina ez guk nahi genituen guztiak. Hortan ari ginela oraindik gaiari indar gehiago emanez, iristen gara 2021 batera, eta aurkezten da enpresa pribatu batek beste goitensioko linea bat egingo duela paraleloki Red Elektrikakoarekin. Oraingoan txikizua bikoiztu edo are eta gehiago handitzen dana. Plataforma berriro aktibatzen gara eta hortik 2023tik aurrera goaz azkeneko fase honetan. Esan beharra dago egitasmo hauek badutela prozedura juridiko luze bat, ez? Eta urte hauetan joan dira pixka bat garatzen bere bidea. Lehendabiziko pausua bazeukaten ingurumen mailako baimena lortu beharra. Udalek eta baita Nafar gobernuek helegiteak sartu zituen alor honetan eta nolabait guk sartutako helegiten hainbat puntu kontutan hartu bazituzten ere 2023ko udazkenean baimen hori lortu egiten dute. Lortzen dute, baina esan bezala bai jartzen dizkietela hainbat aldaketa egin beharra. Oso aldaketa gainaz esanguratsu eta harrigarriak. Eskatu bai diete forestaleako linea Red Elektrikako linearen zurtoietatik, berdinetatik joan behar direla. Argitu gabe hori nola egin daiteken. Beraz, badagaude momentu batean, nun ez dago batere argi, nola izan daitekeen atea beharko dan egitasmo berria. Horren aurka ere jo dugu. Hala ere, forestaliakoak lortu dute industriako baimena. Industriako baimena lortuta gero, bai plataformako udalek eta baita Nafar gobernuko ingurumen sailak ere helegitea jarri du hauen kontra. Oraindik ez dakigu helegite horrek nola bukatuko duen. Eta bitartean, itxaroten gaude, doze momentutan iritsi daiteke Red Elektrikako industriako baimena lortzea ere. Gaina, Red Elektrikakoa gizarte onurako baimena edo onartzea ere ekarriko du. Eta kasu honetan, behin lortu eta gero, berehala hasi daitezke lanetan. Momentu honetan oraindik itxaroten gaude, baimen horiek jasotzea, baina jasotzen duten momentuan, lanak edozein momentutan hasi daiteke. Eta esan behar dugu ere, Red Elektrika baimena izan gabe ere, azken hilabeteetan ari dela kaltetutako lurjabeei lurrak erosteko saiakeretan. Nola baiteko praxis nahiko zalantzazkoa izan daitekeena. Eta hortan gaude momentu honetan borrokan. Bueno, ibilbide luzea eta korapilatxua, ez?
Ibilbidea luzea eta korapilatsua, esan bezala, autopista baino dagoeneko laberinto bat bilakatzen ari da goitensioko linea hauen bilakaera. Hala ere gu jarraituko dugu, ulertzen bai dugulakoz, horrelako egitasmoak desenteko kalteak eragiten dituztela pasatzen diren lurretatik. Eta gainaz, badira egitasmoak ez dutela gure lurraldera onurarik ekarriko, baizik eta bakarrik kalteak. Onurak beste nunbaitera eramateko asmoa besterik ez daukate. Eta nola antolatzen zarete plataforma, nola da zuen lan egiteko modua? Zein esparrutan aritzen zarete, ezakit beste plataforma batzuekin elkarlanean aritzen zarete? Plataforma berez osatzen da pixka bat kaltetutako udalerritako udalek osatzen dute eta interesa izan duten herritar eta norbanakoak. Momentu honetan plataformako osatzen duten udalak badira azken proiektu hauek kaltatzen dituen udaletako udalak osatua eta badaude Nafarroan Olzako zendea, Izako zendea, Sakana bailara guzia, eta gero Gipuzko aldera Goierriko hainbat herri Ezkio itsasoko estaziorainoko bidean. Eta zeintzuk dira kalteak goitentsio linea hauen? Horrelako goitentsioko linea batek afekzio handi samarrak izaten ditu pasatzen dituen eremuetatik. Oso nabarikoak izaten dira ingurumenakoak, bai basabizitzan eta landaretzan, okupatzen dituen lurretan hainbat baldintza gelditzen dira gero lur horiek erabiltzeko garaian, lur jabei eragiten dizkietena. Bestalde, badauka inpakto bisual ikaragarria eta paisajistikoa, eta gogoratu dezakegu hainbat zonalde hondietan badirela turismora edo bideratutako lurraldeak erabat kaltetuak agertzen direnak, eta badauka beste maila batetara osasun maila eragin ditzazken kalteak. Halako tensio eremuetan kanpo elektromagnetikoak eta kanpo elektrikoak oso handiak izaten dira, horregatik badituzte limitazio batzuk, hainbat etxebizitzen inguruan eta ezin direla jarri, dena den eremua oso handia da, eta eremu guzti horretan bere eragina izango dute. Eta zein da zuek proposatzen duzuen alternatiba? Guk lehen arrazoi bezala esaten dugu, infrastruktura hauek ez direla gure lurraldeari onura edo beharrezko baliabideak ekartzeko infrastrukturak. Beraz, ez ditugu ulertzen zergaitik nahi dituzten pasatzea. Ez bada, espekulazio energetikoa egiteko, bere helburua handienetakoa uste bai dugu badala ateatzea argindarra Aragoi aldean sortzen ari diren makropoligono horietatik eta gero Europa alderantz ateatzea energia hori saltzeko. Gure eskaera izango zen alde batetik olako infrastruktura handi horiek ez direla bideragarriak eragiten dituzten kalteengatik, eta egiten badira ere, gutxieneko zaintza bat izan behar dute, bai gurutzatzen dituzten lekuetatik eta bai eragiten dituzten kalteen araberakoa. Hainbat elegete jarri izan ditugu, eskaera egin ditugu, batzutan onartuak izan dira, baina beste asko oraindik ez dituzte onartu eta hortan gabiltza. Eta oso bereziki bigarren enpresa forestaliakoak erabate pribatua dana, hori bertan behera ustea. Eta energia berriztagarrien alde agertzen zarete?
ez da plataformaren berezko egitea, berriztagarrien inguruan hitz egitea, baina bai planteatuko genukela ikusten badugu berriztagarrien onura izango dela tokian tokiko beharrei erantzuten dien infrastrukturak egitea, eta ez kasu hontan bezala gertatzen dana nunbaiteko makropoligono ikaragarriak energia kantitate ikaragarria sortzeko eta gero nunbaitetara saltzeko egiteko. Eta nola dago proiektu hauen eraikitze egoera gaur egun? Esan bezala, momentu honetan badauzkagu alde batetik Red Elektrikak Dikastillotik Ezkio itsasoraino egin nahi duen oso goi tensioko 400 kilovoltioko linea bat, eta bestetik Forestali enpresa pribatuak egin nahi duen beste linea bikoiztu bat, baita Zaragoza aldetik Nafarroan sartzen dana Red Elektrikakoekin paraleloki Nafarro guztia zeharkatuko duena, eta alde batetik Gipuzko aldera adar bat aterako duena eta beste bat Gasteiz aldera aterako duena Altsasu parean. Bi proiektu horien kontra aritzen gara momentu hontan. Forestaliakoa dagoeneko badauzka baimen guziak, bai ingurumenekoa eta bai industriakoa, baina horien aurrean, industriako baimenaren aurrean, bai plataformako udalek, bai Nafar gobernuko ingurumen sailak helegitea jarri ditu, eta helegite horien emaitzaren zai egongo ginateke momentu honetan, eta Red Elektrikakoa industriako baimenaren zai dago, dozein momentuan iritsi daitekeela susmatzen duguna. Eta gainera, Red Elektrikako industriako baimena ematen diotenean, onura publikoko baimena ere emango diote. Honek esan nahi du, behin baimen horiek onartuta, elegitea jarrita ere, beraiek dozein momentutan eraikitzen hasi daitezkela. Hain dago aurreratuta gaia, uste dugu, nun Red Elektrika praxi kezkagarri bat erabiliz, dagoeneko hasi da lurjabeengana jotzen, beren lurrengatik dirua eskaintzen, beren torretak edo ariak pasatzeko baimena izan dezaten. Red Elektrika egiten ari den praxi kezkagarri honen kontra altxatu nahi dugu ahotsa, ez bai da bidezkoa, oraindik jakin gabe oso ongi nundi norakoa eta nola izan beharko den proiektua, beraiek dagoeneko ja lurjabeei nolabaiteko presioa eginez ari direla. Eta nola uste duzu bukatuko dela kontu azkenean? Zaila da. Ikusi duzunez, enpresa oso handi eta poteretsuen aurka mugitzen gara. Hala ere, orain arte gure burrokak emaitzak eman ditu, eta berdinean jarraituko dugu, eta saiatuko gara, bintzat, gure eskatutako gutxieneko berme horiek gorde ditzatela. Bueno, Amaia, ez dago galdera gehiagorik, ezakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun? Ez, besterik ez, horretan arituko garela, saiatuko garela, egiz iruditzen zaigu gure herriak, gure ingurumena zaindu beharra dagoela, eta horretarako batzutan horrelako borrokak aurrera eraman beharra dagoela. Ez baditugu guk zaintzen gure herriak, ez dituzte kanpotik etorritakoak zainduko. Bueno, Amaia, mila esker gurekin ona hitz egitera etortzeagatik, eta hain ondo zuen lana azaltzeagatik. Mila esker zuei. Bueno, ikusiko dugu nola bukatzen den kontua, eta ondo segi. Abizatuko dizueko. Arte. Gaurkoz, hau izan da dena, bihar asteazkena itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik. Arratsalde ona pasa, agur! Gobierno de Navarra.
Nafarroako Gobernua.